Bueno, kaixo, Josu Tornainaz, eta Jose Manuel Sierrak enkargatu dozta kronikatxo bat egitea, Euskal Ligari buruz. Bueno, ni normalian nire kronikak idatzi egiten ditut, ez ditut holan esplikatzen, baina kasu honetan, bueno, ba, horrela eskatu guztia eta horrela ingot. Bueno, Euskal Ligan, ohorezko meilan batez ere, zera, bueno, gehien ezagutzen dutena, ze hor jokatu dut, nik esango nuke bi etapa egon diela. Lehenengoko etapa baten, batez ere, igarri izan nola Portugalete aurten, bueno, ba, zeugon oso argi liga irabazi nahi zabiela. Eta hori nahiko etapa politxa izan da Euskal Ligan, ze azkenean, ba, ikusten dozu ekipo bat, ba, gaztiekin, eta oso kontzentrautan olazten die irabazten, ba, hori, ba, partida guztiak, lauta 0, gero, bueno, lehenengoko biak lauta 0 izan ziren, gero gure kontra, Marlaxkan kontra, ba, iruterdi eta erdi, eta gero ja, bueno, lehenengoko etapa horretan, ba, definitu ziren apurrak goiko postuak, ikusi izan nola grosek apur bat, ba, zailtasunak eukizitun, adibidez, ez dagoen kontra galdu izauen, eta gero urbinak ginen berdindu, eta, bueno, ba, momentu horretan, nire ustez, Portugalete zan favoritua, batez ere, ba, euren aktitudiagatik, ez? Hor, Sestao, naizta favoritoa esan, lehenengoko etapa horretan, bueno, irabazi zotzan groseri, eta gero, bueno, abadinuri be bai, iruterdi eta erdi, eta guri be bai, iruta bat, baina alatabe, Portugaleten potentziala, ba, bueno, ikusten zan igual, ba, liga hontan, ba, lehertuko zala, ez? Hor, laugarren txanda, ba, bueno, ba, heldu zan lehenengoko norgehiagoka zaila Portugaletarentzat, eta Grosen kontra jokatu zuten, eta hor galdu zuten, baina alatabe, galdu zuten bi terdi eta bat terdi. Eta hori ez da asko, hori da isa berdinketa bat. Eta ondion, nire ustez hor, laugarren txandan, ondion Portugalete favoritua zan. Bosgarren txanda, Portugalete berriro iruterdi eta erdi, irabizitzen abadinori, eta urrengokoan, ba, nire ustez esan, barronda klabe bat, ez? Hor, Sestao, berdindu zauen Orbinan kontra, Orbinak lortu zauen empate bat, bai, Sestaon kontra, eta bai Grosen kontra. Eta seigarren txanda, ba, azkenian norgehiagoka potentia zauen, Portugalete ez da on kontra. Ronda horretan, bueno, ba, asko pentsatzen genuen, agian Portugaletek ezusteko emango zauela, eta, bueno, eurok bere betiko ekipoarekin joan zia jolastea. Eta, bueno, ba, hori izan, nolaz ez dago argizokon, ba, partida erabakigarria zala. Zer eman zuten Carlos Suárez lehen tableruan, azkerian bere tablerorik potentiera jokatu da bien artian, bigarrena Sergio Trigo, hirugarrena Mario Gómez, eta laugarrena ba, Ibai Garikorta. Eta, bueno, ba, azkenean Ibai galdu izauen, Ricardo Pérez en kontra, baina bestia azkenean larriko potentia zan alineazioa, zestaban aldetikan, eta bai Carlos Suárezek, bai Sergio Trigo eta bai Mario Gómezek irabazi zauen. Alatabe, ronda horren ostian, gauzak ez zauzien ondion erabakita, eta, bueno, momentu horretan igual esan leke, seigarren rondatik aurrera ja, apur bat zestao favoritua zala. Baina, zazpigarren rondatik bukara arte, ba, bueno, ba, azkenian, zeo zer gertatu galzan, eta, bueno, aukerak ba, zauzien ondion. Baina, zazpigarren txanda ja, ba, hori ikusi izan, hori, torneoko bigarren etapa, nire uste, seigarren txanda batez ere hasi izan, eta hor, ba, bueno, ba, azkenian berriro Portugalete galdu izauen Orbinan kontra. Horren ostian, Portugalete, ba, bai, ba, lortu zauen hiru terdi eta erdi, Zornotzan kontra, eta hiru erdi eta erdi Martintxon kontra azkenengo txandan, baina ja, galdu ostian Orbinan kontra, ba, oso zain zeukon. Hala eta guztiz ere, azken txandan ez ustekoa, ba, isa gertatu zan. Azken txandan, ba, azkenian, Sestaok irabazi zauen, baina bi terdi eta bat terdi. Osea, bakarrik punto bat aterata kontene hori. Eta Portugalete, bueno, naizta hiru terdi irabazi, ba, ezin izan zuten harrapatu, eta nola grosek irabazi zauen, lauta 0, ba, azkenian Portugalete hirugarren postuan geratu zen. Orduan, nire iritziz, goitik, bueno, ba, Sestao, naizta oso performance ezberdinak euki, tablero joan da, azkenian bataz bestekuan torneorik onena egin dau. Eta hor, batez ere, nire ustez erabakigarri izan da Mario Gómezen performantza.
Azkenean, nik aspalditik ez nagoen ikusten jokalari bat Euskal Ligan partida guztiak irabaztia. Hori ez daki sekula ikusi dut, ere ongo da, eh? Noizbait hori gertatuko zan, baina nik ez dut ikusi. Eta Mario Gomezek azkenean, beratzi partidetatik, beratzi punto. Hori, osea, gainera, elo bat azbestekoa ez daki zer izango zan, baina, bueno, jokalari gogorrak ditu. Santi González, Pablo Urriza, Juan Ruiz, Juan Carlos Fernández, eukidau bai, gure klubeko Luis Ortega, eta danak irabazitu. Hori azkenean, ekipo baten eukitzia, ez bagotzu bermatzen liga irabaztia, bermatzen dutzu erditik gora egotia seguro. Grosen aldetik, ze zaleke, bueno, Grosek azkenean, nire ustez, liga ona batez ere, egin dau azkenengo txandetan. Azkenengo txandetan bere maitzak nahiko onak izan dira, balauta 0 Zornotzan kontra, gure kontra iruta bat, konteneon kontra lauta 0, Santurtzin kontra iruterdi eta erdi, baina bigarren etapa horretan, bai, lehenengo etapan, ba, ez ditu olako emaitzonak euki. Esan behar da, igual, ekipo accesiblenak azkenengo bigarren zati horretan toko jakola, ez? Baina, lehenengoko zatian baita ere, ba, bueno, Martintxo kontra biterdi eta bat terdi, bakarrik, Portugaleten kontra, bueno, Portugalete ekipo zaila da, hori esan dugu, baina adibidez, Orbinan kontra bita bi eta Galtzia iruta bat zestagon kontra, ba, bueno, ba, hor bi emaitz horrek markatu da beliga. Hala eta bigarrena izan da, postu ona da, eta goitik nire ustez, ba, sailkapena oso justua izan da. Azkenian pena bat izan da, ba, hori, Portugalete apur bat gorago ez egotia. Baina, bueno, azkenian esperientzia igual falta jakien, olako tokian egoteko, eta gatorren urtean nik uste dut, ba, akats batzuk, ba, hori, ba, konponduko dituztela, eta nik uste dut, benetan, liga irabazteko aukera arkukiko dagela. Gero, betik, azkenian, bueno, beste burruka bat egon da, eh? Azkenian betik, batez ere, bueno, hasiera baten, egon ginen implikauta, ba gu, Zornotza, apur bat abadino bai, hori ba sorpresa, ez, ba, ekipo bat, baldiga irabazi dauena, ba, oindela ezerrez, ba, egotia hori implikauta ez jaizteko postuetan, Santurtzi bai egonda, baita ere, esan behar da, egutegi desberdinak oki ditugula. Azkenean, adibidez, gu nahiko egutegi zaila oki genuen ligasieran, eta, klaro, ba, alde hortatik, ba, okitzi hasiera baten, ba, hori, ba, azten zarez, ez da okin, gero jarraitzen duzu Orbinakin, gero, bueno, beste ekipo batzuk azkenean oso potentiak, ba, goian egon dienak. Ba, Portugalete ba, hirugarren txandan tokau jakun, ba, azkenean hori ez da hasiera erresa, eta lortu genitun puntuak, eta bueno, bueno, ba, hori ginen, azkenengo postuetan, ba, bueno, puntu batzuk aterata. Gero, beste ekipo batzuk, egia esan hasieratik egon die beian, eta azkenean, ba, bueno, jaitsi dira, jaitsi dira, eta, baina, bueno, azkenengo txanda, esan behar da, burruka horretan konteneo, azkenean salbatu dala, gainera puntu terdi eginda Sestaon kontra. Eta meritu handia daka, ze ekipo ona da, Sestao, txapelduna, eta ateratzia puntu terdi euren kontra, ba hori benetan lorpen handia da. Azkenean, bueno, jaitzen die Zornotza eta Santurtzi, e, segurazki, ba, justua da, baita ere bi ekipo horre jaiztia. Hor, pentsatzen genuen danok, seguramente, ba, jaitsiko ziela, ba, igual konteneo, Zornotza baino gehiago, baina azkenengo txandan, Zornotza lauta 0 galtzia, Grosen kontra, bueno, konteneo behar zauen bakarrik usteo punto bat, usteo behar zauela bakarrik, ez nauzio punto, igual punto terdien dagoena, berdin duzkero Zornotzakin, ba, azkenian desempatia nik usteo tobiagoa zeukola Zornotzak, eta bueno, ba, punto terdi hori, ba, inork ez zagoena pensatzen lortuko zutena, ba, lortu zuten, eta azkenean, ba, Zornotza eta Santurtzi jaizten dira. Eta bueno, danak ekipo onak die, danak ekipo onak die, eta baina norbait jaitxin behar da. Erdian, erdiko portuetan, ba, azkenean geratu gare, ba, hori, ba, Orbina, laugarren, Martintxo bosgarren, Guseigarren, zazpigarren abadino, eta bueno, ja, purba berago baina salbatuta konteneo. Apur bat, harritzekoa da, badinon performance adoko ekipo oso potentia, eta lata bestu lortu, punto nahikoa ateratzia, eta egon da hori, azkenengo txandar arte, ez da egon matematikoki salbatuta.
E, bueno, Martintxon aldetik, ba, bueno, gure pare ibili da azkenian, ba, gu baino puntu gehiago egin dau, eta baita ere da ekipo bat potentzial handiarekin, eta nik uste dut datorren urteotan ikusiko dugula Martintxo hor erditik gora. Orbinan aldetik, nik uste dut Orbina daukola potentziala gorago geratzeko. Baina, bueno, azkenian, txanda gurtietan ez dago aurkeztu ba hori, ba, alineazio hori onena, adibidez, azkenengo txandan bergaran, ba, garbizu etzan egon, eta azkenean horrek aldatzen dago asko ekipua, ze garbizu da beste bat, ba, kriston ba, punto pilo bat ateratzen dituna olako ligetan. Orduan, bueno, nire ustez, torneo oso politxe urten da, sailkapena ba, nahiko justua izan da bai, eta hor parte hartu dugun guztiontzat, ba, benetan izan da reto potentia. Eta datorren urterako, ba, liga, bueno, ba, ekipo berria eukiko ditugu ligan. Azkenean, bueno, Grosbe, nola ezin da nigo, ba, ez dugu eukiko, bestela ekipo politxa izango zen eukitzeko. Eta, bueno, ba, hor, Mikel Gurea egongo da, Mikel gure azkenian, ba, nik uste dut, bueno, ba, gaztiak daukola eta ekipo ba, oso oso potentia. Liga nahiko ona egin daue bai, osea, bueno, azkenian geratu da moduan, ba, liga oso ona egin behar dau, eta hori, esatu berriro, pena bada ez eukitzea Grosbe. Jokalari horrek, ze azkenean die jokalari gaztiak, oso torneo egin da bela, irabazi da bela liga, eta placer bat izango litzak euro datorren urtean gurekin egotean. Bueno, nor daki, igual egongo die grosa taldian datorren urtean. Gero, lehen dibizinuan bebai, igotzeko panorama azkenengo momentura arte, ba, bueno, ez da erabaki, ez? Hor, ni kontatzen hauen igual gehiago arrasatekin, ez? Ba, igotzeko gainera nire talde hoia, ba, bueno, ba, baita ere placer bat izango zen, eukitzia horrezko mailan azkenengo txandan, baina ezin, ba, hori, ba, azkenean ez zuten lortu nahiko puntu, eta, bueno, Kalasanz egongo da, Kalasanz eta Mikel Gurea, biak ekipo honak, nik uste dut nahiko liga interesgarri eukiko dugula datorren urtean, eta gero, ba, jaitsi dienak, ba, kategoria provintzialetara, hori, ba, Santurtzi B, San Biator, Villabona eta Mikel Deuna, ba, bueno, ba, nik uste dut, azkenian, Mikel Deunan kasuan, ba, oso liga zaila zan eurentzat, eukidaben alineazioekin. Villabonan aldetikan nik egia esan, espero nauen, ba, punto gehiago lortzia. Talde hona daukate eta punto gehiago lortzia espero nauen. Eta gero bestiak, San Biator, Santurtzi B, Alfil, ba, egon die, egia esan oso gertu. Nik uste dut, salbatu dana, Alfil, behasaingo Alfil, azkenian, izan da ekiporik konpentsatuena. Eta salbatzeko nire ustez merito geixen egin dauena. Eta, bueno, ba, datorren urtean liga potentia egongo da horbe bai, ikusi behar da, zein igotzen dan toki bakoitzetik. Eta, bueno, ja, nire ekipori buruz hitz egiten, Hondarribia Marlaska, ba, bueno, azkenean, guria izan da nahasketa bat, ba, bueno, ba, jokalari gaztiak etorkizun handiarekin, eta jokalari ja, ba, burba seniorrak, ez? Ba, azkenean, egon gare, hori, ba, Luis Ángel Ortega eta ni, ba, burba jokalari, ba, senior bezala. Luis Ángelekin nik konpartitu dut taldia arrasaten, egon ginen urte pilo bat, jolasten elkarrekin arrasaten. Gero Abiron Baione, baita ere, osea, ni Abiron Baione daramat urteak baita ere jokatzen, eta ondion jokatzen dut, baina bera egon zan denboraldi bat gurekin, eta, bueno, banietako poz handia izan zen, ba, hori, Luis Angele azkenian erabaki zegoenean gurekin jokatzea. Aurten, eta, bueno, ba, berriro laguna da, esautzen gare oin dela, ja, urte pilo bat, eta, bueno, ba, tablerotik kanpo baita ere laguna gare, eta konpartitzia ekipoa berarekin beti goza bada. Berarentzat izan da denboraldi konplejua, ze azkenian, ba, bigarren tableroa eta lehen tableroa egonda, eta, bueno, ba, zetorren, ba, urte batzutatik nun, ba, Gipuzkoako preferenten egonda jokatzen, eta nivel diferentzia oso handia da. Oso handia da, jokalari honak dauz bai, preferenten, baina partiden intensitatea Euskal Ligan eta batez ere orezko mailan,
batez be, lehen eta bigarren tableruan, hori ezin da konparatu, berdin da, zelo daukon zure aurkaria. Jokatzia hor, bigarren tablero baten edo lehen tableroan, ez, bueno, lehen tableroan batez be, baina bigarrena edo hirugarrena inkluso, eta laugarrena, bai, azkenean intensidadea oso desberdina. Eta Luis Zetorren, ba hori, preferente batetik, nun partidak oso desberdinak dira, tensiño oso desberdina da, eta aurten igarrin dau, eta azkenean, ba hori, bakarrik partida baten lortu zauen berdinketa, eta bueno, bestietan, ez da ibili hain ondo. Hala eta be, bere aportazioa ekiporako izan da fundamentala. Azkenean, izan da fundamentala, segatik. Zebera, bueno, aportatu dau alde batetik, bueno, burruka egiteko goguak, hori transmititzen da pilo bat, eta bere egon da partida guztietan saiatzen, lehen partida Mari Gomezen kontra, ni ustez euki zauen aukera, tablas egiteko, azkenian galdu zauen partida, baina ni ustez emaitzari justuena partida hartan zan berdinketa, tablas azkenian. Baina, bueno, gero, claro, euki dago Mario Gómez, gero Unai Garbizu, gero Álvaro Díaz, Portugaletekoa, gero Cristian Curielen kontra tabla zauen, eta azkenengo txanda, bueno, Markel Besga, que, bueno, sartu zotzan, bueno, prestakuntza politxa, eta apretau zauen, eta, bueno, galdu zauen bebai. Hala eta be, gu oso pozik gauz, Luis Angelen performantzeki, eta sartu dauen goguekin baita ere. Gero, nire ekipuan baita ere, bueno, aipagarriena da Patxi Morenoen performantza. Patxi Moreno dau, praktikamente nik esango nuke hitza dala intratable. Dau, intratable, ateratzen dau petroleoa partida guztietan, berdin dau partida zelan dagoen, berdin dau bera txartuago egon, edo berdin duta, edo berdin da, azkenian petroleo ateratzen dau, eta, bueno, jolastu ditu, azkenian, usteo bakarrik partida baten ez dauela jolastu, bai, partida baten, eta jolastu ditun sortzi partidetan, performance egin dago, isa 2000 2000 performance. Eta galdu barik partida bat ere ez, eta bueno, FIDE maizuko titulua badauko gertu, oza, nik uste dut datorren zerrendan, 2000 gertu ja derako dala, oza, eukiko dau ja gertu. Eta bueno, zesan behar dago, eskezan, partida bakoitza ikustia patxi, ni batzutan jokatu gotenian bigarren tableroan, hor neukan, batzutan neukan interes gehiago bere partidan, nire partidan baino. Bueno, sartu ditu, goratzen az, Paul Belteren kontra adibidez, partida berez san berdinketa, san tabla. Azkenean, sakrifikatu zituen bi pieza, Belteren enrokean, zea patxik, eta, bueno, azkenean, geratu zan posizio baten nun, Beltenek zeukon honena, san, bueno, lagatzia errepikapena eta tablas, ez? Eta patxik, enroken, jake, eta tablas. Baina, bueno, Belten, saiatu zen, bi pieza gehiago zeukon, eta saiatu zen, hori, erregia, bueno, besten, eta azkenian, bere bi pieza gehiagokin irabazten zauen. Eta, bueno, patxik azkenian, momentu horretan, ja partida okizauenean irabazita, atake horrekin, etzun gutzi, ies egiten, eta partida garatu zauen, oso ondo rematatu zauen. Gero Alain Prieton kontra baita ere azkenengo txandan, bueno, oso ondo izauen. Ni hor, nauen irugan terroleruan, eta ez nauen ikusten hain ondo, baina partida polita iruditu jaten, nola transizioa nola egin zuen finalerako, irabazeta ukitzeko. Eta, bueno, beste partida batzutan ez dago egin gauza berezirik, baina beti topatu dugu momentua transformatzeko partida, irabazteko adibidez, Ibon Dominguezen kontran, baita ere tensioa mantendu zauen, hori, Ibonek akatsa egin arte, eta ora aurrera. Eta beste batzutan, bueno, igual suerte punto bat euki da, adibidez, Ametxen kontra, igual apuru atxartu hau zauen, eta zauen momentuan nire ustez emaitz justuena zala ja tablas. Baina Amets saiatu zen irabazten, eta azkenian, bueno, galdu izauen. Orduan, bueno, olako jokalari batekin, gainera, lehen tableruan, bueno, sortzi partidetatik, hori, 6 puntu terdi ateratzea, Holanda oso zaila gauzak gaizki joatia. Gero, bueno, ni hirugarren tableruan, ibilinaz, bueno, esan genezake, normal, azkenian,
galdu behar nituen partidak teorian galdu ditut, eta bueno, beste batzuk ba irabazi ditut, ez? Azkenian nire aurkari guztia zeukien ni baino elo gehiago, gainera bastante, nire aurkari guztiak. Baina, bueno, ni horre ja aspalditik edotak kasuan dirik egiten. Eta, bueno, ba, azkenian, partida batzuk, ba, galdu nitun, ba, Ibain kontra, Ibai Garigortan kontra, bueno, ba, oso ondo harrapatu nindun, eta bukaeraraino ezin izan nauen ja buru altzatu eta partida galdu. Juan Manuel Ruizen kontra, bai egon zan momentu bat, nun nire ustez partidari buelta eman notzan, eta hor tablaseko final baten sartzeko aukera geneukan, baina, bueno, ez nauen topatu bidea, eta Hugokin galdu nagoen bebai, ba, ni hasi nintzen hori, ba, hiru partidetatik 0 punto. Ba, azkenean Hugo, Juanma eta Ibai, Hugon kontra baita ere, partida oso interesgarria, oso teknikoa, eta, bueno, azkenean nik uste dut partida tablas ateratzeko baneukala, baina, bueno, da maneukan bera bitorre, eta azkenean holan, ba, saia daula jokatzea. Bueno, gero bi partida jarraian irabazi ditun, ba, bai Juan Carlos Fernández eta Alejandro Castillon kontra, partida ni uste oso zuzenak, nire aldetikan, eta gero Alejandron kontra galdu nauen, eta azken partida Jon Lagosekin, bueno, partida purat de infarto izan zen, irabazi nauen partida, baina, bueno, hori ikusi zutena Ganbergaran partida gogoratuko dabe, nola, bueno, gonzan momentu bat, hartu behar nagoela nik erabakia, edo jokatu kalitate gutxiagorekin, baina hori alfila eman behar nauen, alfila eta, bueno, ba, azkenian etzan nik ez nauen ikusten horre etorkizun handirik, eta alternatiba zan jokatzea torre gutxiagorekin. Baina, bueno, torre gutxiagorekin, baina aurkariari geratzen jakon ba, bastante entzerrauta saldi bat. Eta, bueno, ba, ni horrekin jokatzen nauen, ba, azkenian, bueno, ba, zaldi horrekin hartuzkero denborarekin, ba, azkenian kalitate gutxia osan, eta hori, ba, alfilen bikotea mantendu, ez, hori zan apur bat nire ideia. Ba, klar, nik ikusten nauen zaila izango zala berreskuratzia pieza hori, eta orduan, berreskuratu arte pieza hori, berreskuratzen banauen, ba, zan torre bat gutxiago, eta torre bat gutxiago egointzen jokatzen denbora pilo bat, baina presioa mantentzen, azkenian, Jon konfunditu izan, egon momentu bat nire ustez alzala atera zaldiarekin eta seguramente sokon irabazita, baina puntu hori pasatuta ja, bera naizta eukitorre bat gehiago, de hecho gero moduloak ematen dotza ventaja 1,2 edo holan, eta torre bat gehiago eukite ematen bodotzu moduloa 1,2, hori seinale oso txarra da, eta de hecho hori ba, lortu nagoen sartzean nire torrea bigarren lerruan, eta bueno, bera zeu komposizio desastrozo bat, torre bat gehiago, eta ondo jokatuta, seguramente, ba, irabazteko aukerekin, baina, ba hori, ba, torreak atzian, peoiak baita ere oso gaizki kokatuta, ni bi peoi pasatu, eta azkenian, bueno, ba, lortu nun irabaztia, eta bueno, azkenian, gero gaztiak, ibili dienak, ba hori, ba, batez ere laugarren tableruan, ba, ba izan die, ba, azkenean Ander batez ere, Ander ekipo titularrian zauen, eta Anderrek oso ondo egin daue, bai. Nik uste dut puntu gutxi atera dauela egin daurenako. Igoko dauelo pilo bat, bai, eta egin dau ondo, eta azkenean, ba, beratzi partida jokatu ditu, eta 5 punto derdi. Eta aurkari praktikamente danak, bera baino elo gehiagokuak, eta ondo bakarrik 3 partida galdu ditu, eta Pablo Urriza, Santi González eta Ricardo Pérez en kontra, eta tablas Peraltakin, sextaokua, eta beste danak irabazi, eta bastante ondo jokatuta, eta, bueno, ba, erakutsi dao ja, dakola estilo bat oso sendua eta potente. Eta gero, bueno, ba, faltan neuki dugunean, ba, titularretako bat, ba, beti gazteren bate onda, eta etorri dienean gaztiak, ba, ondo indabe. Lehenengoko, bigarren txanda auki genuen lehenengoko baja, ekipo titularretik, eta, bueno, gaur joan zan nire semia, Aritz, eta bueno, irabazin zauen, ba, toka jako jokalari bat, ba, Javier Zintza, ba, hori, ba, bera baino elo gehiagokoa, eta, ba, irabazin sotzan, eta baita ere, gure ekipoarekin parte hartu da beste ronda batzutan Iker Tafallek, Anderren anaia, baita ere, eta, bueno, ba, azkenian naizta ez puntuatu, ba, Oregon da, eta ondo, eta gero baita ere Jurgi Diaz baita ere jokatu da gurekin, batez be preferenten ibili da, baina hori partida pare baten gurekin jokatu da, eta bueno, eta ondo egin daue bai.
Orduan, partida onak, bueno, batez ere izan gare, bi senior, esan genezake, eta beste dana gaztiak. Eta bueno, guretzako azkenian gure helburu hori izan, mantentzia kategoria, gure klubak badauko bere liga, be bai, nik uste dut gu baino Euskal Liga geixo bakarrik dakala grosek, dala geixen daukona, diferentzia handiarekin, bigarrena sestao, eta gu gara hirugarrena, sei ligekin. Azkenean, de hecho, lehen Euskal Liga marlaskak irabazi zauen, egizan lehenengo Euskal Liga, eta bueno, guretzako, kriston poza da, hori, ekipua mantentzia hor onenen artean, horrezko mailan, ja ez dakogu, olako ekipo bat balen egoten sana, ez, nazioarteko maisuak, eta Txigaiego, Izeta, uste dut baita ere gozala gurekin, eta beste batzuk, dako ekipo bat humilagoa, baina hor gaude, hori, seigarrenak horrezko mailan, gu pozik gaude, eta pres datorren urterako, hobeto egiteko. Eta bueno, gutxi gora bera, hau izan da nire kronika, espero txapandia ez izatea, eta datorren urtean gehiago.